ama. Izan da, apur bat, kaotiko ateraldia, porque geden... Ai, ama, zuek egoga musika baten zain, baina ez da uso nahu orduan urtega, en plan, hola. Egon gara punto guazteko, pin, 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 edo horrako zera. Izan da, tipo, venga, aterazu, aterazu, venga, aterazu. Ai, ama, ez dut ikusten ezer nik, Ona sargixazke, miopixa ez dut ikusten ezebez. Hemen txegidoia, bale? Oso ondo. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, ez dute zer ikusten, egongo zareta 500 pertsona edo horrela, ez? Bai, Más gitxi o gora bera. menos, vale, perfecto. Denak zarauztarrak? Ez. Pero bueno. Nunguk, baina giputxixe pai. Ez? Nungoak? Bai, zera, nunguk. Hau, Bai? Hori mungian dago, ez? Eta markineko ape bada, ez? Altxasukorik ez, altxasu no existe. Osea, orokorrean. Bueno, total, guk esan bigu, etorri garela gaur zarautza, lehenengo bider, ez bada juerga. Nino bintzen lehenengo bider. Bai, lehenengo bider. Nire hilekoak ere zuen evento hau galdu nahi, eta erabaki du, ona etorri aurretik, hola, he vuelto. Atera da, bai. Bueno, aitzi, baina lehenengo. Zelan zaz, gaur egun ajetrau eukigu. Nigo Xinona Donostin, zu Bilbon, etorri gauna berbeta, baina, bueno, lehenengo, zer, kontau, zelan za? Ba, hiekoaz aparte, ondo, nekatuta ere bai, baina hemen egotagatik pozik, ze, bueno, hau ere lana bada, y Pausito que me llaman, pues está estupendamente, también es verdad. Autonomoa gara, hori ere putada ondia da, baina, bueno, zuri, hobeto dakizu, hori egia da, ez? Ez. Boi. Zeba hobeto? Pues daukazulako nomina bat. Bueno, neska, baina... Autonomi izaten jarraitzot igual. Autonomi bana. Eta gaur zarautza etorri bierrizena kotxin, eta parketi bekosta hoiate. Ui, hori increíble. Increíble. Esanen bida, ni pixkata parketan torpina zela. Eta gaur, karo, zarautzen lehenengo bider etorri, eta topaugu zorixonez parken bat, ondo, nahiko erretza parketako, eta ez dakiz zer, baina, bueno, hor behi biliga. Malen, hor aparkatzen ari. Ondo, malen. Siga así, muy bien, super ondo. Bakatu nahiz kotxetik eta kotxe artean 17 kilometro. Bueno, sin más, total, eldu gaia, eta menga. Eta aitzi, zatan inoien, gaurko gaixe berez, zenbat bider, egu berba honi buruz, oza, igual ataldanetan, igual gure programako ataldanetan, pintzelak beti urte handi. Bai, esango dugu, nahiko kontuan izaten dugula osasun emozionala edo, nahi gabe, baina bueno. Interesetako gaixe. Bai. Eta beti ukitxoguz gauza kontetako. Harremanak beti egoten dira hor. Beti egoten di. Beti egoten di puitape, bai. Ze, egixe da, hasi ginenin programiaz, igual geixe izetezala, konbidatu galderakein, eta ez dakizer, baina geroia konfixantzi hartzen junala, urtetan di bakotxan gauza. Bai, total. Tani konfesaukot, nonos erabilizotela podcasta, bueno, puian bat edo esteteko. Alakotan esaten dugu, esto va en Reels. Bai. Esto tiene para Reels. Bai, nombre y apellido. Bai. Nire esari ala bidali dizkion hainbat esaldi, Zergatik aurpegira esan, podcast batean, kontatu dezakezunean, Bai, radixo programa baten asko eguai xeugatzen da. Bai, total. Bale, harremanak, egia da, hau prestatzerako orduan, apur bat, akojonatuta egon nintzela, porque digo, pero tú cría, ¿qué vas a contar? Ja, bueno, es que, claro, egixa bai, guk askotan hausnartzo gule, eta kontu dugu zela gure esperientzixak, bai, eske oindan lagitxi, Instagramen, justo gure gauza bat kontetan zabaldu ginela, komentarixo bat idatzizkun pertsona batek, eta esaskun, jo, emoten dau, 55 urte dukezu ez da. Bai. 25 dukeuz, bakigu ez gule bizi asko, baina bueno. Apur bat, zerbait, a ber, eta, pues, bestela, pues asmatuko dugu. Bai. Baina, bueno, zan nahi dut, bale, ez daukeuk usten esperientzixi, baina geupe inginke honi buruz berba. Claro. Aizu, eta ez bazaizu gustatzen, pues ez ikusi. Ez entzun, ez etorri, Bate altxatu nahi badu, altxatu nahi badu eta piratu, Juan, Ez gezurra da, bale, ez Juan, besedez. Bueno, total, aitzi. Harremanak. Bai. Eta harremanekin batera, harremanei buruz, berbaingo den beste bi pertsona, ze horrepe anekdota asko daukiez kontetako. Ez gaude bakarrik. Normalean, gonbidatu bat izaten dugu, eta gaurkoan ere ala izango dugu. Ez bakarrik gonbidatua, kolaboratzailea ere bai. Gero esango dugu bere izena, bale? Spoilerrik egin gabe. Momentu sekretu da. Momentu sekretu. Bale, eta gero bebai, bueno, eskerrak emon geuz, ona gonbidatzearen. Bai, eskerrik asko. Esango gu bebai emakumien
aurkako, emakumen indarkerian aurkako Hori da. hilabetea dela, eta horren Bai. arira, hainbat jarduera egongo direla hemen, modelo aretoan, adibidez atzo egon zen Arrate Rodríguez, Hori eta da. egin zuen bidaia sensorial bat. Zuek, Hemen aurrin ikustu guzen imaginatu piezatxo zer dugu. den, nik ez dakit, baina bidaia Bai, sensorial ez bat. geupestu gulertu ondo, baina bakotxak da beran burun pentsedako zer dan. Hemen piezatxo batzu dukeuz, eta no zan dala, datorren astin behongo dala. Bai, emeretzian. Emeretzi zen egongo dala, egongo bai. da. Bidaia sensoriala itxen. Bai, eta lanpara politori ere berarena da. Apur bat, oso polita da, Bai, oso esango dugu polita. oso polita dela, baina sofaren ondoan igual ez nuke jarriko, ze siesta bota eta lako batean altxatuta hori ikusi, Eta kriston golpeatzen. igual ez da proposena, Kriston hartu baina zen. bueno. Vale, orduan, nahi baduzue, Arrate ikustera etorri, eta beste hainbat jardueraz enteratu, etortzeko ere bai. Bale, aitzi. Paso emango diogu gonbidatuari, eta Bai. horretarako irakurriko dugu, prestatu dugun sarrera polit eta kutre bat. Ez ditxo ekarri antijuk, así que pixkatu ratingo tableta. Horik ere irakurri behar dut, tia. Bai, bueno, orduan, igual, ona pasaukona. Vale, venga, a ver. Elkartuko gara. Vale, Zer baina gero ona dator. Bai. Ah, por cierto, streaming bitartez gaude baita ere, gaur enteratu garela. Gure erruz, porque no nos enteramos de nada. Bueno, Baina- eta juga igota linke, baina, bueno, atzein ez gaklarau da ez dugu igo. Eta gero puto ritual claro. bat igu horratzin, Es que ikusi zabaluz. ritual bat igu horratzin, gaurko saio zuei asko guzteako. Bai. Hortako izen da. Bai, rituala. sin más, vale. Bueno, vale. Vale, irakurri egingo dugu. Ia, Bale, aitzi, hasi. Hasi Vale, irakurten. venga, ni hasiko naiz, vale. Zarauztarra ez. Zauztarra da, baina denbora gehiago pasatzen du Miramonen zarautzen baino. Gaztean egiten du lan, baina ez da hain gaztea. Más o menos, bai. Ditxo Nahikoa genuen kondor rubias de pelo en pecho eta hirugarrena agertu da. Bratza, polipoketa, oza, zu, eta nantzia. Ikusiko dugu ea gaur ere itsasoan bezala arraunean egiteko gai den, eta ia bere toksikotasunaren parametroa non kokatzen den, malen. Oraindik gabonetako loteriarako asko falta da, baina azaroan ere izango dugu gure loteria. Sartu, Leire Arrojeria! Txalo bero bat, Leire! Hola, guapísima! Hola, Kari. Zer Leire txu? Bueno, zure herrixenga, Saludo berrixe. Zure, ui, ura bota gabe, Estela, Leire. porque, bueno, notatzen dani, ohituta nagola, estudioan egotea, normalen, bueno, ez dakagu publikoik, inork ez gaitu ikusten, eta hemen egotea ilusio iteit eta impresionatu iteit baita ere. Bueno, ez dugu ezer ikusten, ez dakigu zer dan, nor dan beste aldean. Leire, ez daukazu inor. Hortik kalba bat ikusten dut, baina. Hombre, badakit jende ezaguna etorri ala, ez dakit nire ezagunak eskua A atza ber. dezakezuen. Vale, eskuak ikuste ditut, baino. Bai, ez dakit ikusten zer dira den. hortik, Ai, vale, horazin. vale. Nortzuk Vale. etorri dira? Kuadriakoak? Bai, kuadriako 2, oido 3, bai hor, nere mutila, Vale, ez dakit nor gehiago. Vale, Vale. ondo. Eta atrebitzez horrentan aurrin gauzak esaten? Hombre, beitu nik dakat defekto bat Bai. dala gehiagitzeitela. Eta gauzak gehiagit Bueno, hori kontatzeitutela. dauke, bai, vale. Ez, baina igual, kontatu berrez dituten gauzak kontatzeitutela. Vale, oza, gu juteatzule. Osa, ez dakatela filtroik. Vale, Hori alegia. gaurko zoragarri datorkigu, Bai, eh? baina Leire... Perfecto. Alare, gaur kontrolatu egun ez pixkat, No, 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 aquí streaming no ez se trata. botatzen nahi Es que, dira, Leire, eta hau guk grabatuta pentsa genuen gatzen da. Hau esklusibu zala, eta gero Claro. konkretuga ez ez, orduan horri huel tijeretazu sartzen di batzutan. Bueno, gero bestela teknikoak jarriko du hor pitido improvisaturen bat eta listo. Vale, bueno, Pentsatuko Leire. dugu hori eta punto. Azteko, da lehenengo galderi, zelan za? Kontau, hau da momentu lehenengo kontako zelan zau esan. Zelan za baina benetan. Benetan, benetan. Bueno, ez dakit nire eguna kontatuko izut. Bueno, a ber, egune, kontau, garai hontan zelan Erregla zau esan, jaitsi zait. Orokorrin, bale, aitzira Horrekin zu, informazio Zure ere ematen bai? izut. Bai, Ah, beitu. bai, mira Osa, momentu. sensible za, Leire. Bai, ez, baino konturatu naiz nire tanpoiak diala made in Israel. Merkadonako tanpoiak made in Israel dia, eta orduan esan dut, ostia, nire hilekoak nahi naiz, Palestinako barkatu genozidioa Zu ere genozida bat. finantziatzen. Zu ere genozida Ja. bat. Eta pixkat bajoia mandita, egia Ja, da, Bai, bai. Osea, Nik leko bat jutia itxinotzen hori gaitxik. ba, beitu. pago- Igual, pago hausnarketa kazen bien. sakonegia da hau, guretzako. Ez Ja da te juna digo. marki, baina esat malen isildu, ze noie markaik ez da, baina. Bada Jesus, marka bandi sepa. asko guzteatena. eta- Tampoiena? Ez. Ah. Matxa oso ona duen leko bat bada. Baina Matxa ja zer da, nakuten- matxa? Matxa, Te matxa? jo. Ate berde Te matxa hori. oso ona duen leko Claro, bada. eske zuek esan dezuen baina bezala, ja ene zina zein gaztia punzoritza. eta ja. Ah, bai, pijen leku bat. Esan hori eta Bai, ulertuko da. pijen leku bat. Kafe hartzeko pijen leku bat. Zoritxarrez ja horra ezin ajun. Bai, Ze- badakizu, Kolabora bitxen da, ordu. Hola, berdea da, lekua. Garestia da, kafe. Bueno, baina ondo nao, bardin da. Ondo Vale, nao. vale, Eta zuekin Leire, hemen vale. oso ondo, Vale. herrian, ondo inguratuta. Vale. Bueno, Leire, Eskerrik asko azteko. etortzeagatik. Esan geu,
kafeterixan askotan joakuzla orduk guri, harremani buruz berbetan. Bai ala ez? Miramonen, bai. Eta ni hemen nun gelditzen naiz ni? Bai. Zuri be, bai. Ba, aitzi, eske Hombre. zu nun zinan. Ni ez dinduten kontratatu berriro. Ez. Pues pregúntale al jefe. Bueno, No sé. bueno, baino beitu, hemen zaude zindu una estrella, eta nina gaztea, baino... Baina ondo, A ver, ez Aitzi. broma da, sin más. Askotan eigu irurok harremani buruz berba. Askotan, bueno, ni neu Bai. pentset eske egunero itxot honi buruz berba batin Bai. espada bestin, ez? Vale. Ta leire zue basa pixkat gai honi buruz hausnartzeko guzteatzu. Hombre, nik ustet oso ohikoa dala emakumezkotan, gaztetan, bueno, emakumezko heterosexualetan behintzat, Bai. nire bizipenetik hitz egiten nahi naiz, etorri naiz a contar, hablar de mi libro etorri naiz, Bai, naiz perfecto. etorri aditu bezala. Bai. Bueno, danok. Baino emakumezkotan ze drama izate ditugun nera bezaroan da aurreagore bai mutilekin. Zuk Ze drama asko garrantzitsua dan mutilan arreta ukitzia, mutilan validazioa, Validazioa. honei gustatzeiot, honei ez Ja. diot gustatzen, horrekin, bueno, Bai. a ver, nera bentzako pelikuletan Instituto Americano, hor drama zein da, ligar con el quarterback. Ja. Bai. Igual dazkazu lagun oso onak, kuadrilla maravillosoa, familia bat maite zaituna, nota honak ateratzen dituzu, Ja. eres Baina maravillosa, duzu hori. baino quarterbackak ez bali maizu kaso egiten, Ja. eres una desgraciada. Baina Eta asko zure zinen bizitzak olako ez gauzetan impliketako. Osa dinot, asko zentreta zinen hortan. Mutil bat gustau eta beran atzetik. Nik beste uste, bestea, eta- hau baina esate izut, Bai. 33 urtekin, Bai. esate izut, pasaetela, 14-15 urtetatik, guain dala, bueno, gaur egun ja, Bilabete. esan nahi dut, nik uste egin detela bilakaera bat, eta lanketa bat, eta terapian egon naiz, nago, baino bai, oinarritu etela nere arrakasta, osea, norbaite galdetze balimen zeian, zemo zaude, Beti lanarekin erantzuna zijoan lotuta nere egoera sentimentalakin. amiga. Badago Vale. Pepitokin super gustora, oaz oporretara, no sé Vale. qué, super guai, edo... Bai, Na oso ondo Pepitokin, edo... Ostra, ba hori justo Pepitokin nik moztu uste dut. duki, Vale. Ez dut sekula horren Neupez? inguruan hausnartu, Ba, nik hola enun identifikatzen momentuan, baina urtiakin Bai. konturatu naiz, garrantzi gehiegi eman diotela, horri, bikotei. Bai, Vale. Bai, osea, izan da, nere ongizatean zutabe nagusia. Vale, osea, bikote harremanak... Eta jende askona, nik uste. Vale. Es que estoy soltera, a ver si Vale. hago Tinder. Osea, izan da, como bikote harremana, bizitzako epizentro. epizentroa hori da. Zure kasuan malen, nola esango zenuke izan dela? A ber, eske nik justo hori Beste izazun gauza batzuk Bai, bai bai, bazo claro, den hori, osea, ikasketak, gauza familia, orokor modu, nere bai, claro, txakurra, bai. Bai. Baina bidez, bat ematek aldetu, nola zaude, eta zure txakurra, importantea da txakurra, Txakurra, jaztaka txakurra, baina Bai. ekarri nahi dut. Bai, Baina vale. mutila hor da, ez dakit, Vale. konbentzituko dugun Vale. ekartzeko. Eta ze zuzue ona ekarri? Ez dakagune Bueno, a ver, txakurra, cosas. ekarri nahi bai, dugu. ekarri nahi Txakurrekin dugu, Osea, konfianza proyecto hartu de behar, eta hemen futuro. lagun egoteko, Azteko txakurrek igual badazpan orgatu. Bueno, a ver, Vale. a ver, nik entzuoten nin hori, egisa nik sekul ez dutela holan planteau. Nik nire ongizati geixa lotu iziot beti, zoritxarrez, ba geixa igual, ba, ikasketak, lana, zelan. 100%, bai. Ikasketak Zure eta lana. irudiakin ez dezu eukiolako... Nire kasun geixa izen da, eta eske ez da ona, ezer epizentru neukitxi baloretako nire ongizati, baina beti izen da, ba hori, ia unixen zelan hauen, ia Bai. biherrin zelan hauen, ia zelan ikusten zen ni aspektu hortan. Gero beste ana beti monizeot ontzat, edo... Ja. Ez Hombre, dakit, baina zuk esan dezu bezala guk Adibidez, askotan egoera miramonen sentimentala olako ez. gauzataz hitzen Bai. du, eta asko zentratu dugu gaia. Bai, Zure bai, harremanak, bai. neria, Bai, egoera sentimentala ematen dudakala emakumezkotan Bai. garrantzia handia, no? Egixa Balioa bai, ematen dulako, ematen dizulako emakume bezala bikote aukitzeao, Bai. eukitzeao, zenbat bikote eukituzu, o ez dakazu bikote, ze gehiagi bali mazkazu, gehiagi dazkazu, mucho kilometraje. Gutxi bali mazkazu, algo raro hai. Esta es lesbiana? ba, O es nik una ez diot estrecha? sekula importantzia eman, tias, niri... Zuk ez? Ez, ke ba? Osea, egia da ez dudala sekula orain arte... Osea, gizartean edo inguruan presioa ez dezu Ez, nabaritu. ke ba? Jendiak ez zaitu epaitu, Esango zure nuke, bai, igual gaur egun harremanagatik, geixa, jo, eske eres una tal o eres una cual edo Ke ba? galderak. Seguramente bai, ze horretarako joera eta ohitura badago.
Egia Ba, da, guain izango niz niun bitxo ez, raro. itxoin, gauza bat esango dut, egia da, Galdetuko du publikoan, oso lasai bizi naizela, bastante, ez dut hemen persona zoragarrian naizenik esan, ez dut hori esan nahi, baina egia da beti lasai bizi naizela, porque nik normalean alako kontuak ez ditudan ez epaitzen, pentsatzen dut besteek ere, ez dutela egingo. Entonces, bueno, Claro. vale, Ba, pues hori templeo. irutze zait oso modu sanoa zure buruakin Como- harremantzeko. Bai, Porque gero- hortaz tratu honataz itzengo dugu, baina ez Bai, bakarrik bikoten Bikote- edo lagunen norberarekin. edo. Bai. Zaren da, zure beneskak buruakin bebai dakazu. izango Bai. zuet, presinioiana, parejen presinioiana, igual nera bezarun ezetz, baina edo batetik aurrera, nik bai pentseo duela, eta ena esaten Bueno, nik sentitzoten nik malen presinioia, barkatu, Baina Mamatasuna lehenengo musu eta- eman dezu, ez dezu eman, Sexua, ez Vale, bai, dakizte. virginidadea bai, galdu bai, dezu, bai, bai, ez dezu bai, bai, galdu, bai. kontzeptu hori ere bai dala Bai. supermachista. Ja. Badago. Eta danok ezautzogu zela kasuk, jo, ba, ez dakit adibidez, batxillerrin, ba, igual koarrian, bazeuela baton bat, ondino, ba, igual, esan nahi noaz hau, ez dakiz zer da horrek pertsonik eston presiñoi eukela. Bai. Olako kasuk danok ezautzoguz. Bai. Niri pasazitzaidan, epaitzaren zera hori pasazitzaidan, Txilera joan nintzen Erasmusean, eta hor liatu nintzen lehenengo aldiz neska batekin. Osa, nik banekien Bai. neskak ere gustatzen zitzaizkidala, baina Txilen lehenengo aldiz. Eta altxasura bueltatu nintzenean, esan nuen, eta orain hemengo neska batekin liatu nahiko banu, edo banintz, Eta gerora ez da pasau. altxasuko neskarekin ez, neskaren batekin ez, baina bai hori planteatu nuen beldur moduan, edo epaitzeko arrazoi bat moduan. Gero ez nuen egin, baina bai pentsatu nuen. Baina bestela ez dut sekura izan, hola, bikote harremanekin, Nik adibidez, hor zentzu hortan behintzet, karo, nik eukiot bikote bat pioa denporan, eta gero ja aurreko urtin itxi gendun, eta bai pentsau izoten naizen da, ostra, igual, oin, segun eta zema denpora nauen soltera, edo zema denpora tarde hoten, beste bat asazten, edo zemat zer eitxoten, momentu hontan, eitxotena seguru epaitxuko dala. Ja. Alegia, energia Bai. gehiegi gastatzen dugula eta denbora gehiegi Bai. pentsatzen Bai. gure Ja. bizitza sentimentalian. Bai, eta bueno, da gozat esango, harremanak ez dile bakarrik Bikotea. zentzu hortan. Lagunak, Ze harremanak kuadrilla, lagunena bestrapoletan dile, eta familixa, eta bierreko lankidita, eta gauza Eta askota. zure buruakin. Eta nire buruaz, osea, bai. karo. Beitu, bikoteak ez, baina kuadriarekin pasa zait. Eta kuadriarekin pasatzen zitzaidan bikotarekin bezala, lasa, ez dakiz zer, egia da privilegio puntu batetik, ze kuadrilla eta talde bat neukan, baina talde horrengandik aldendu nintzenean, alegia kuadrilla hori utzi nuenean, bai sentitu nintzen oso epaitua, eta Beste lagunen gatikan, esaten dezu, ozenek. herriak Vale. pentsatuko zuena harreman hori uzteagatik, porque claro, zu joan zara, orduan, tú eres la mala. Porque claro, por algo se habrá ido, ¿ez? Orduan, bueno, ez dakite, Eske leheno, validazioa eta zitzein deu, Claro. bikotea eukitzeak ematen dizun validazioa, baino lagunak eukitzea, ser Jo, popular, A ber, eske, Joder. orokorrin tener ikustu me dala, gustas, sentitzi, azema jarraitzaile. genti zuaz ondo duela, zuaz gustora duela, eta mundu osoan validazio dukezule. Ja, osea, ez que etxate guztean inoaz txarto gotia, txarto sentitzena. Bai. Edo etxate guztean inor decepzioneti, eta joe batzudan ezadot, jo, male, baina eske igual, kasudanetan zu izeteko, nahi baripe decepzionau biko zu momenton baten. Hombre, Edo, claro, hashtag humana. Hori da. Baina es batzuan verdad. bai pastate, nire buruai esan biherriz edotzetela, decepzionau bibazu, decepzionau, ze ez teukozutan danakin komplazienti Claro. zen, onartu izenan Eske hor beste izeteko. meloi bat Claro, hori irekitzen beste meloi naizea, bada. emakume Bai, bai. bezala, izan berdezu, jatorra, complaciente, sumisa, Bai. majísima, Baina ez dinot siempre bakarrik una mutilekin, sonrisa. Osea, A dinot, ber, orokorrin gizartin dinot. Bai, Bai. osea, Kastetan ni dala- sartzen naiz miramonea, eta nahi esaten dit, bueno, guarda batek esaten dit, nola esaten dit? Un día sin sonreír es un día perdido. Ai, Bueno, ama, bueno, ai, bueno, ama, bueno, Itxain, zeuntxeza zule miramoneko garitik, gauza bat kontaukot. Badago bat, que está fatal, Itxain, gauza bat kontaukot. Bueno, es que Hay justo- uno que está, Vale, bueno. Imaginau atzalde baten, urtetan abierretik, pasetan agaritatik, eta esatot, bueno, oza, ni beti esatot, bueno, edo agur, edo, bueno, eta de repente esadozte, bueno, mira, garitako batek, esadozte, eskerrik asko bueno deizeagatik, dagatzen holan, desadotzet, Osa, eneban ulertu txisti, hombre, egunero ez didate guapo deitzen. Da hor gatu zan txistia. Vale, ordundik aurra, ez tozte egun honik emoten. Osa, jazta, osa, enotzen egin txistie barre, da on ja agur, ez da gizer, on ja, hola neoten da. Eta nik usto ja lotzatin dala betireko. Zeda, beta uderreko dun bat. Enoi esata itzi. Enoi esata, ze hau streaming bidez da, eta...
Bueno, banik bai Ez esango nahi gauza bat. identifiketi. Baina, bueno, Badago garitan bat, nik uste berdina izango dela. baki zinan, gero esango Ez zuzinan. dakit, ni miramonetik ez naiz pasatzen. Baina baki zinan zen mitikizimo bada. Bueno, gixajito bat, markatu. Baina, a ber, gixajo, Vale. itxura, fizikoki, Vale. A ber, super gixajo bat, jazta. Bai, Osa, baina, ez a aiatu ber. arreglatzen. A ber, Esan dezu. izenik esan ez Josus. dugun momentun, bardin da. Dakigu, Bueno, bai, epaitzeko gai bagea. Bai, Guri epaitzeko bai, gaituzten bai. bezala, A ver. de sonríe que estás más guapa, pues A mira, ver. pues tú eres un guizajo. Pues no, no es un guixajo. Guixajo aurpegia dauka. Bueno, Vale? Nik ezagutena bai. Bueno, imagínate, Bai. Jose Luis deituko diogu, vale. Vale. Bueno, ba, Luis Jose nera aita da, aldatu izena. Aita, niraitxe. Jesus. Bueno, bardin Ba, ez da. dakit Antonio. Vale. Zuen tioren bat Antonio Ez, dagoen. ez daukeu. Oso ondo, vale. Bueno, ba, behin, heldu nintzen, Bai. eta alako batean begiratu zidan nola, eta ikusi nion, como que ezaguna izan maz, nire aurpegia, como que, Bai. hola. Esta chica me suena, Sí, me ¿no? suena. A ber, baina eske le suena beti. Osa, nik ustotanak inakortan dile. Bueno, eta kontua eman niola DNI-a, Eske beti goxero alturan pasatzeko, eta irakurtzen du da, Aitziber. Hoy, fíjate, pensaba que eras Aitziber Garmendia. Y yo, bueno, gracias, me lo dicen mucho, es un placer, es un Firma un halago. autógrafo. No, hori ez nion esan. Eske itxuri daukezu haitzi. Total, hasi zitzaidan kontatzen, dagoela Aitziber Garmendiataz enamoratuta, osea, así, por la cara, goizeko beratzitan ja txapa ematen, que si Aitziber Garmendiataz enamoratuta dagoen, behin Facebooketik idatzi ziola, jarri ziola, tipo, olako zerbait de, no eres físicamente la más guapa, pero Encima. cómo me pone tu humor. Edo tu inteligencia, edo lako zerbait, bai. Eta niri hori kontatzen Gauza bat. garitakoa, digo, pero este chico... Sin Qué más, asco. eske nik esan Osea, babosoak mesedes, osea, pasetan zakarretara, basarie osea, por no decir garita sutara, hortatik, o ez dakit. igual ez esan ezer. Inolan? Eta ya Eta está. gur, Eta sin listo. más. Vale, ba, hori, Ya sin está, más. gehiagitzen du behataz. Bueno, total. Musu bat, Antonio. Gauza bat, eske ez gabiz denpori kontroletan. Bai, ni bai. Vale, oso ondaitzi. Vale. Bueno, total. Galdetu nahi nizuen, Zer? zuentzako harreman osasuntxu batek ze izan behar du, osasuntxu izateko. Leire, hasizu. Venga, marroia zuri. Venga, hasizu. A ber, niretzako osasuntxu izateko harreman bat, Osasuntsu izateko. lehenengo sentitu bertzea eroso pertsona horrekin. Vale. Bai. Eroso, relajatua, gustoa. Bai. Osa, ez tezu sentitu ber beldurra, ai, eske hau esan behar diot, eta nola hartuko, eta nola esango diot. Ja, baina eske, claro, oza, gauzi da... Izan daiteke konversazio desoeroso bat. Baina Baina itxain. etxaude urduri, Baina eske, beldurra claro, dakazulako hemen Leire, pasetan da, zu pertsona bataz eroso egoteko, bueno, niri bentsantzate bintzet, zube segura sentidu biza. Edo nahiko segura sentidu biza, A ze ver. bestelan igual azteza pentsan, ai, ez totzet hau esango, ez daize pentsau gau, baina ez dauke bestia zer ikusik. Zure Norberaz dauke. inseguridadeekin. Gauza bada, zu nola sentitzean zure buruakin, eta beste gauza da pertsona horrek nola sentierazte zaitu. Vale. Baude pertsona batzuk behakin zaudenian, eske te renuevan la energía, y bai. estás behakin ondageo, bueno, que te Kargatu comes el itxatzez la mundo. pilak, bai. Nola da beste pelikula hau, musikal bada, moni, berdin du, ez zait etorriko. Charlie la fábrica de chocolate. Ba, pixka, unpalumpa bat bezala zaude hor. Hori esan nahi zenuen? Ez, baina, bueno. Digo, wow! Telepatia bestela. Ez, baina beste musikal bat, hola. Vale. Hola sentitzezea. Bai. La La Land. La La Land. Bigarrenean, Vale, qué vale. fuerte. Wow. Vale, bueno, edozein musikale balixo berez, ez? Bueno, sin más. Hombre, Eta Hombre, zer da sonrisas gauza? y lágrimas ez. Ez. Hor, vale. da, un toston eta... Vale. Vale, hori, eroso Hori, sentitu bai, bertzea. eroso Pertsona sentitu. horrekin. Beldurri gabe, euki berdezu eozer gauza esateko gaitasuna. Bueno, gaitasuna Konfiantzaz. edo konfiantza. Vale. Bueno, ez dakite. Bueno, eroso sentitu berdezula, desde Bai. luego. Ez dezu sentitu ber epaitua. Bai. Mhm. Hori Ez dezu, importantea da. ez dezu sentitu ber kuestionatua. Ze batzutan, ni banaiz pertsona bat, irekia naiz, filtro erik ez dakat, baina segun zeinen aurrian, asko, kikiluiten naiz. Bai. Beste Baina, pertsona ba naiz, osea, leire zi- hauetzea zu, aldatzen, zeatik antzaudeula. Vale. Ta Osa, batez momentu ere- hortan, adibidez, red flag eitxatzu. Momentu hortan. Esatoz nin bale, osa ezin eiken ni izen. Bai. Eta deskarta bitxos hori pertsonioi, alden du itxesa edo ez? Hombre. Ez que, a ber, Baldin bada, pertsona batzuk aukeratu ditugu, eta beste batzuk ez. Baina Pertsona nik hori pentsa- nik aukeratzen baldin badet, ez dut aukeratuko ez baldin manaiz eroso sentitzen.
nik pentsetot danok daukeuzela Zan ez burun. saiatuko, lehen oiten una zan, quiero gustar a todo el mundo, eno eroso ba, voy a ser un poco camaleónica, eta saiatuko naiz Integratzen- gustarle a esta persona, Vale, no? bai. Osea, Vale. ni nahi izan zure gustokoa. Eta orduan saiatuko naiz, mila gauza iten moldatzeko zure erara. Bai. Ulertzezu? Nik hori ere Eta orduan egin nik esan galdu dute. iten naiz. Ja, no sé quién soy. Ez dakit nor naizen. Claro. Eta zuk ere ez dakizu nor naizen ni, zure baina, bueno. benetako nia Horrek asko erretzeu, dago oiukatu nahian. Tipo, atera Bai. nahi duela, baina ja ezin du, porque ja konstruitu da harreman bat non oitu zareten horrela ibiltzera, eta derrepente... Y al final le dejas pum, eta gero ja, ez drama. dakizu. Bai, Baina, dramote. Alan da bebe, bai pentseot, dano dakiguzela berez, harreman osasuntzu batek eukibiko leukezan ezaugarrixek, ze gauza dizen, amendik ezin, eziguzenak pasau, baina gero, momentu heltzen da nin, ez dakizuek, baina nik pasau izaitxoaz red flagak holan, Hombre. Osa, pasaitxoaz, A ala ver, venga. Consejos vendo y para Baina mí no zuk tengo. ez aldakizu hori, osea, gure, bueno, ez dakit, izaera humanoan oinarria autoengainoa da, askotan. Total, Baina total, autoengainoa honeako eta txarreako. Osea, leheno, lankide batek, Izena esan daiteke eta pitido. Ez, maitia, porque... Ai, ez da. Ez, Inizialak M.A. ez, inizialares, Ah, porque punto. hasiko zeate Googleen ez da da, asmatu a ver, gozuetan, nahi gazteako artegia notatu lantaldi bai, ituzu. oso broma da, Ez broma da da. gazteakoa, Ah, vale, vale. EITB-koa da, Vale. Miramonen iten du lana, Vale. lo dejamos ahí. Vale. Eta ez Baina da garitako. arpegi ezagun bada. Ezin dugu Vale. murriztu beste talde batera? Bueno, bardin da. Ezin da esan... Ez que, ez dut ezer esan, Vale. azkenean. Baren Vale, leire esan, barkatu esan. bai. Bueno, kontua da, pertsona Bai. hau da hola, separatzen nahi da. Bai. Vale. Eta ez dakize kontatu behar. Bai, separatzen nahi dela. Eta hasi zait, esplikatzen, zeatikan pentsatzen duen, bere harremanak etorkizuna dakala, baino aldi berian gauza txarra kontatzen, baino behan nahi dula. Eta hola gatu naiz, esan diot, maitia. Arrazoitzen aste balimazea eta argudioak ematen, Bale, gauza bat esango momentu hontan. Nik ustot, danok eukigulen onoz momento bat, harreman baten bardinda ze harreman, bikote, lagun, lankide bardinda zeinetan, hartu gune papel bat, pros y contras. Pros y no? contras. eta egune marra bat hemen, eta kontra talde, ni neu behintzet, bai eukiotori momentu. Papelera bira, pues tenemos un baloretan. problema. Bueno, amen gauza on geixadaz, amen gauza txar geixadaz, bale, a ber, zein got. Ta, nik uste ja, momentu hori eltzen da momentu, niguel ja, ez da, oza, ezin da txikli geixa tiretue. Ezakit. Inberdezu tripak ez dateizuna, instintuak ez dateizuna. Zuk zure barruan badakizu, harreman horrek ez dakila etorkizuna. Ez dakala etorkizuna. Beste neska honek bai badaki bere harremanak ez dakala etorkizuna, baino ez da oprest onartzeko. Claro. Orduan, bai da, bere bidea iten. Kanpotikan erresa da ikustia eta beak bere denbora berko gu ikusteko. Baina ezin dezu jun, zuk sentitzezunan kontra. Eta nik esaten nion, bai, bilatuko dituzu arrazoiak alde, arrazoiak kontra. Baina egoera hontan baliman zaude da, gaizki zaudelako, denbora asko zuaz gaizki, harreman honek ez zaitu zoriontsu iten, karga bada zuretzako, eta guain zure energia guztia eze harreman hontan jartzen. Baina guain beste zerbait gertatze balima da zure bizitzan, zure ama gaixotzea. Ez dakit, beste erronka bat, beste arazo bat, energia berduna, eskatzizuna. Ez tezu eukiko. Sí, gero ere bai, Harreman honek te está chupando. Bai. O sea, este es un cadáver sentimental. Leire, No zuk intentes eukizolako, reanimarlo. Entiérralo. no se puede! No. A ber, leire, Karga horrek A guztien ver, artean beti ikustatu topatzen dugu. efusibidade larrei, gauza honako. Osa, zuk Kafe inoiz batean eukizu dut. zuela- ez, baina dinotzut. Ez que normalen ez teaten, Baina infusioak historia ateitu. pertsonalen badaukezu burun, olako efusibidadiaz berbaitzeko, oza, zuk eukizezu olako harremanen bat. A ber, nik uste danok Bai. momentu baten obesten, inkluso lagunakin edo lan batekin, luzatu degula txiklea de. Bueno, ez dut utziko, a ber, saiatzea agarrarte a cosas, ¿no? Aferrarse. O un recuerdo, ¿no? Ay, es que leno, ze zoriontsu izan Es ginean, que esan nahi nuen hori. Napolesen oporretan, Esan nahi nuen 2014an, hori. ze opor maravillosoak. 2014. Argazkiak ikusten, jo, beitu Napolesen, Bai, holako qué zaie. guapa estaba yo, cuánto pelo tenía él, qué Bai. bonito. Jesus, Olako txika. masokista zari, No, baina esatet, zu zaudenian harreman batian, ustekotan, sabes que ez dijoala inoa, eta aztezea pros eta Justifikatzen kontra, egon behar hori. eta hori Bai, egiten, eta zerren aztezea iraganeko gauza horietaz, baina iraganeko momentu horiek iraganian gehatu zian, guain zer dago zure harremanian? Ja. Zer da guain dakazuna? Guain ez dakazu Napoles 2014. Guain daukazu- guain dakazu 2024? Zarautz 2024. Ja, Eta ja. Zarautz 2024 no te ofrece nada, maitia. Ja. Ta
hoi onartu inberdezu, baina eske zaila da gurrezatia. Bale, Bai. neskak, nik galdetu nahi zuet. Bukatzeko zeia kolaboratzaia etorri behar da, Zuen red flagak, harreman baten imaginau pertsona bat ezautzo zuela. Que estudia de. A ber, haitze gauza bat, oza, zer iso, oza, hori... Esan nuen, baina Hori txisti instan egin duen, Bai. da nireko harriako katxalinek adik ez nau, da munduko magizimiena Bueno, da, eske así egia que da. ezin da esan red flag dala adik esti, baina oin zer iso. Nerezako ere bada, Zer iso. A ber, leire, mesede, zeba! Pero que no es tan serio, vale? Katxalin oso jatorra izango da, baina eske egia da. Joan ez katxalin maju dala. Bai, oso Bai, majida, ez? oso Joan ez egin majida. baiet. Baina Bueno, oin zer iso, red flag benetako bat. Pertsona bat ezautzo zuenin, da zue pejun pentsan, gero galdetuko zuegu. ez dakit, ba? Nik zerrenda bat indet. Bai. Bale, nahi venga, dut bota zerrendi. ba, Venga. bota. Zein da zerrendi, a ber, leire. A ber, eske, hasi naiz pentsatzen red flagetan, eta Bai. lehenengo gauza etorri zaiten, lehenengo hitza, izan da errejon. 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 Ba, Bai, bueno, holako errejon. asko daude, Asko. Bai, eske esan dut. Osa, erasotzaile bat izeti, lehen, bueno, eskori, Ez basiko, ez? errejon da, zer da, zer un errejon? Puto friki bat. Hori horrela. Zer un errejon da, izatea pertsona bat, diskurso feminista, oso ondo ezagutzen duna. Politikoa da gainera. Bueno, baino kasu honetan, errejon bat izateko ez dezu politikoa zertan izan behar. Ez, a ber, jende asko Aliade feminista. Bai, baina Aliade. diot, gainera berak daukala plus hori, Kargu publiko bat. esaten Bai, duen hori baina nire legitimoa helburua- nire izateko, helburua hori da zen esan nahi errejonetaz dudana. hitzeitea, Bai, Asko hitzen vale. daia, eta Bai, bai, ez. Baina bai, pertsona bat, osea, profila. bai. Profila eta zitzeitea, pertsona bat, diskursoa dakana, oso ondo ikasita, aliade. Karo, baina eske leire, nik ez dut hori etxeko da zen lanetan askoz laguntzen. ikusten, Etxeko lanak, bion lanak dira. Claro. Baina zuk hori hasieran entzutozu, eta ni neuk ez dut identifiketan, Ze nik entzut olako diskurso bat, eta esadot, bale, superondo. A ber, Osa, ez baina- tozu pentsetan, bueno, ni gainak ez don konfia dina. A ber, Ez tozu Malen, pentsetan, zu neska askarra zea. bai, baina inozentiu dana. Eta Ez, olako, baino, ez, inocenti ez. Zuzea pertsona bat, hasiera batean, eta nahi gustatuko litzaiak hori ukitzia zen, nik ez dakat. Hasiera batean, mundu guztiai harrera hona ite jozu. Mundu guztia Bai. jasotzeko presaude. eskerrik asko. Ulertzezu, Bueno, ni baina nez hori ere deskonfiada badakizu. por Bai? naturaleza eta nahiko nuke ez izan. Nahiko nuke esan, bueno, a Baina ber. leire, gero hostixak hartzen dibe bai, Osa, Ez, baino hasiera batean, bale, etorri, harrerara sartu. Baina gero zure gela igual ez da sartuko. Osea, hor, ez, Ja. pertsonari ezagutu inberdezu. Ez dut Bai, esaten, bai, bai, gela, osea, hoi metafora bazan, ez dut Bai, bai, esaten bai. lakin oeratu Bai. berdezunik, ez du zertan Bai. izan ber. Ulertuot, bai. Gaina errejon txikak que te digas, que no hay por dónde mirarlo. Baino, Satarra uno. Esan dugu, Kaio malaio. esan dugu red flag, jende gaztea dago, baina heldu ere bai, eta esango dugu red flag da, bandera gorria, harreman batean ez daigun gustat, ez bueno, daiguna eta niri gustatzen. esplikature bai, nire bai Zein? red flag. Jesús, chica, tienes 30 años, tampoco, no sé. Baina, bueno, igual batematek ez du lertu, así que badazpada esan dut, vale, hori, badazpada argitzeko. Vale, errejon. Eta Marra gorria, bigarrena- marra gorria, Marra eske. gorria. ¿Qué Eta dices? bigarrena Ojo. zein da? Bigarren marra gorrixe. Burure etorri atzunen. Bigarren marra gorrilla, nik ez dut soportatzen. Que le guste el helado de pistacho. No puedo. Aitzi benetan zaotzut, Jo, Te lo eske ni juro. oso profunda Pertsona- jarri naiz. pertsona randomak topetan, kriston horingo zeunke, kriston bilaketingo zeunke. Osa, ade ikesi ez. Así me va. Así me va. Es que... Vale, a ber, ez, Helado de oin zer pistacho. Helado de iso. pistacho. Beitxu, nitzako bakizu zean marra gorri bat, da beti pentseot. Zein. Negarrik ez eitxi. Bai, Osa, importantea da nitzako hori. negarrik eitzen ez da genti, eta parkatu, Baina, eski ez dut ulertzen. Osa, igual izango da nik askotan eitxotelako. Baina, ez dut ulertzen hainbeste barrun gordea pentsot, jo, eske nik hainbeste atatot eta zuk ez ebez, orduan ezinik Deskonpentsatua dago, komunikau, bai. ez? Bai. Oso ondo da igual beste pertsona batentzako, baina nitzako, ez dakipa, Nik uste dut, ez Jo, baina nik badugu... uste, bueno, Esan, mutile bai. asko, hau da klitxe bat. Bai, Nola, bai. ez deituzten, indartsuak izan behar Bai. duela, ez dakize. Eta ez ditxo ez epaitzen, baina gatxa geixa sufritzot. Olako, solteti... Zairutze zaizu ez da eskala sentimentuak? O Ez. reprimituta daudela? Geixa sufritzot kosteatelako pertsona horri atatitan niri etxaten ez kostetan nire barru erakusti, Oso transparentia zen. bai, Malen. oso, ordun geixa Deskonfiantza sufritzot ematu izu? nire modun adirazten ez dagen gentiaz. A ber, Hori nik uste gauza. hori izan daitekela pertsona hori ohituta dagoela alako harremanekin erlazionatzera, ez? Hau askotan pasatzen da, gizonen artean eta maskulino eta heterosexualen Bai, artean eske ere bai. hor Baina hori uste da dut gaixa. ere pertsona hauei eman bar zaiela aukera, zu Claro, bezalako baietz. pertsonekin elkartzerakoan
Tranquil asko egon, ikasi gani bototzi dezakete. daukeri. Horregaitxik Bai, edo bai, osea, uste dut positiboa dela. Bai. Ni emakume moduan egia da, gertu sentitzen naizela emozio horretatik, itxiko naiz, ez dut kontatuko, negarra bai, baina gutxi, ez daki zer. Bueno, hitzi gauzat izango zut. Baina, adibidez, zu bezalako pertsonek, erakutsi, edo konfiantza eman didate, vale. horrelakoa izan alizateko. Ez que niri, adibidez, zuaz, izakera diferenti daukeule, baina inoz etxate mintxan du ez tozula saleratzen, al revés. Bueno, es que konfiantza konta Osa, saleratzozu, ja, baina, esan nahi dut, igual ja bigarren hilabetin ja saleratzen dule. Bai, bueno, baina bibra kontuak dira ere. Vibra bai. kontuak. Eta negarrez hasiko dena fijo, izango da Maria Vale. Blanco. Ez badugu, ja ona etortzeko deitzen. Vale, a ver. Así que, gurekin daukagu kolaboratzeko, Maria Blanco. Maria Korobi. Bueno, Hola, Maritxu. Maria. Bueno, Maritxu, a ver, zirkulitoa harremani buruz egingo beretan dugu, gabiz, entzuzu hemen. atzin. Zu gauza asko dukez kontetako. Pentsot, pareja asuntu. Malen, apur bat atzera, mesi. Hola. Ez que lehen esate. Parkatu, Kariz, parkatu. Beti azken eguz asko Vale. kontatu. Zema jende da honen, lehenengo fila, jarra dakau. Vale. Ni bitu, asko gustau zait, azizetela bandera gorriak eta... Bai. Eston zerrenda indo, baina ez dut. Eta- Pistatxo anakin gatu. Pistatxo. Bai. Barruan eolako gora unai zoin zarautzen gaudela, homenaje txiki hori. Zarautzen ondartzetan zoragarria izatea bandera daude. Bai. Bandera Bai, daude, beraz. dano dakigu. Bai. Bandera gorriakin ureta sarturez. Vale. Pertsonekin igualin berda. Ikusi, ez hartu. Vale. Sartze base itxaso horta, ateako zea jata. Te va a marear. Vas a salir un poco de su ordun. Bikiniak, Gerixe da. dana, osea, dana ondo doteko kontu. Bandera hori jakin aldiz, ze pasatzea bandera hori jakin bainua nola da? Gerriraino. Gerriraino, orduan, mutillo hoiekin, baldin bazaude, gerriti bera nahi diozuna eman, baina gerriti gorez eman ezer. Hori inberko genuke. Vale, ona holku. Bai, eske, ontsa okurri uzaitik, kapazidade badakat batzutan. Eta bandera berdia baldin badao, Bai. ba aurrea, Barruraino. barruraino. Baina bandera berde hori gero Maria, bilakatu daiteke. Galera ere, bat bai, berdiot, Maria. hori edo Zenbat gorri. bandera berde ikusi duzuzuk zarautzen. Ondartzan esatet, Ondartzan, metaforakin jarraituz. Nik ikusi dut azpiti argeiegi gauza honeako, eta hori ez da seinale ona. Kontuz, hemen igual egongo da baten. Horrai da bat. Bai. Vale, Honean, Ondo. Gutxi. Ez que hoi da gauza. Itxi. Bai. Hoi da gauza. Metafora bat Identifikatzen izango da. topatzia bandera berdia, surfista Bai. askoteia, baino, Surfista- bainatzeko zaila otea zarautzen, Surfista red flag handi bada, Baina, bere Maria. orokortasunean. Baina, Maria, zuk momentu hontan, bandera berdi, topau izezu, zure plaixen. A ber, Maite Topau minuta dago. a ver, baina A ver, hemen kontau. gauza onjota junaiz, baina ni junaiz asko onjota, y pa todo lo que he ido, poco. Esan nahet. Ni bandera bai, oain ikararritako mutilakat, gero hori bukaeran, oain drama, pixka drama. Vale, Baina vale. ni zaila unaun. Ni asko zailautako izan naiz. Zuek igual bikotiak zeate hemen lehenengo filako. Asko zailautakoak zueke, o... Bai, Eh. bueno, bai. Ala topatzezu, hor arraka, arraskan... Ne, eske, Bai, Maria, neak Hombre, horretana... batzutan gertatzea jendiak, askotan entzun deu esaldi hau, azkenik ez duen sorte txarrak handutiakin, beti estereotipo berdina, beti iguala gertatzen ja, patro zaize iguala sorte errepikatzen txarra, beti zule. iguala tokatzen zaizkit. Casualidad izango. Pues igual, chica, tienes un patrón Oiden. Y tienes un problema. y tienes un problema. Baina, Oiden. Maria, eske zurilen asko entzude gentzun, joe, eske gaur betxarto, onaz ez dakiz zer, onaz da... Alako baten heldu zinen Tinder, estudixora, ez dakit zer. eta esatzen duen, neskak, topauot? Ojo, Ya cuidado. está. Osa, topauot nire bizitzako me he bandera berdi. enamorado, bai. Osa, egun batetik bestera. Egun baten egon, este el moia, eta horrengo guinan eskak. Bale, ba, konta hori trantzezin joan nahi A gu ver, jakin. eze, claro, bakizu eze pasatzean, Bai. morraia asko arrantzau dezunian, alako baten zozerrona arrantzau berdezu, txipro, igoxon bat, o zehose aiau inberdu. Vale. Eta hori izan zen ere kasua. Ni egia da, nire bizipenak, nire inguruan bizipena eukitugu nahiko traumatikoak, eta zuk esan dezu bezala leire, azkenian da, ai, ezke ni izan naiz kerretako, hemen normala ematet, baina nik edaka tornillo bat eroita, nekan. Garai baten tornillo bat eroizitzaiten gaur egun jarreko lokaet, eta ajustaudet, zehon naiz kon cada personaje, pixka peligrosua dana, ez? Osa, nei eta nereatik ez dut demora osoan itzengo, baina bueno, nire inguruan, ez, pasau zaigu eotia adibidez mutil batekin, esateun, ai, ezke, neskak mona gotxien jute bazeate parranda ligatzeko da. Ni ligatzet, gona gabe, honetan bezala, hori zan egon, kauen dio. Seguruna hori izaldixe, lauro eskuela, Bai. Seguruna.
Eta ez dakia Edo? igual ligatze deula, baina bueno, ni ez da ipa. Zu, Nikolako gauzak entzun izaitxoaz. zuek enamorau zinatenian eugona motxakin altzea ondan erakusten ez? Ez hori, galtzatan. Ez ez dino, ez. Hombre, txakiak. Geo, esatean ian, entornuan nahi pasau zitzaiten, nire kuadrian gehan neskak eta mutilak. Bai. Eta nire garai hortako bikotia, mutil danakin ematezan gaizki, danakin. Batekin kenduta. Kuadriako geia. Vale. Kasualidati haute oez, geho beste baten, nola, komentau zin, dezke, makillatzeian neskak, etzeski gustatzen. Ui, nik hori entzun dut Naturala. askotan. Naturala. Hori neu pentsun izot, naturalako beto. Ixeli hona, ixeli, esatezula. Zuratik gana izela egiten hau, osea, baina, azkenean, klaro, edo, nahi pasa zait, gualta geha, nahi pasa zait takoia jantzi, eta mutilak esatia baino, zerteko jartzi dituzu takoiak, ez tekazu takoik jarri berrik. Eme kauen dia. Ze necesidade. Hola, hartara bakizu ezertakan, takoiak emaldi manao, goitik nao da, nahi gustatzen zai gainetik egotia. Nere bikote exea gehiena ni baino txikillo dia. Zeatik, banik hor badakatu una necesidad de poder, o ez dakit. Beti, inoz bezaltu hau, A ber, bai, bato beste txika, a ber, Bai. nahi pixka danetik gustatzen zait. Bai. Ezan, probaudet hemendik, Vale. Un poco de todo. Bueno, baina argi dakazu ze gustatzen zaizun eta gaina topatu indezu. Ze batzutan problema izaten da, ez dakizula ze gustatzen zaizun. Vale, topatu duzu, Maria kasualidad ez baina, topauan. baina Kasualidad, Maria, bai. exak zer moduz? Ikiarri gaizki. Danak, Maria, osea, zuk harreman osasuntzuk gitxi. Nik egile esan, mutila aiaudan arte, gaina beak esatik, bai, ni nire exan laguna naiz, ni, hori suertia, tio. Ni nire, eske exan laguna horrik ustet, eta ni media vuelta, que no me vea. Ni Luciano da ikusitaia beti. Baina, a ber, Maria, ex bat bale, baina danak intxarte uruteza. Danakin. A ber, danak, osea, nik ex eukitut inun karrera universitario bat, la urte, ikiarri, karrera hortan izan nun, asko ikasiet eta ez honik ez. Ze puta Lagai da, nun. jope. Eta gero bestian izan zen, erdi mailako modulo bat izan zen. 2 urtetxo, nahikua ikasiet eta... Vale, osea, goazen bi. hemendikan. Bi. Bi eukizuz. Eta bisekin txarto. Bai. Segaitxik. Nire alturan ez daudelako, ez luxeran eta Edo, ez bestian. Ez fizikoki ez mentalki. Azkenean hor ze pasatzea batzutan, eta hau gure kulpa da, Hau gure kulpa da guen Bai. enamoratzega de repente, zu imaginau, ez? Zu nerekin maite mintzezea eta, jo Maria, eske, zurekin enamorau eta asko gustatzi baino, Baino? Ai, gehiagitzeitezu adibidez. Bai, zera hori Orduan zatzela. ez zait hori pasa, baina orduan zu etza Mariak maite mindu. Zu enamorau zea beste pertsona batekin. Bai. Baina idealizazioa. hori asko edo. gertatzea Idealizazio. mutilakin, Osea, a ver, Bai. vale, guapa sea, no? Me caes medio Bueno, bien. Ta guain, guaparena. guain ingo... Bai, ez, Maria. Bueno, del montón, bueno. Torri. Del montón. Del montón bueno. A ber, botazio bat egingo dugu, ze uste duzu, Ez que urruti baldin bat zauete guapa emate batzutan, baina gertura ezke esatezu, engainua. Hori, Vale, lehit pasa zait, Instagrameko taberna. filtroak eta hemengo fokoak. Bai. Esan beruna zan, batzuk saiatzeiala zu Aldatzen. Aldatzen. Yes, aldatzen. of course. A ber, baina, ni behar legin duzuna gente aldatzen, A ber, Uap! a ber, Pero bueno. impuntual bataz juntau ezkero esari alegintzen hori pertsoni A puntuala ver, baina hori izatea. errespetua da, Vale. hori errespetua da, ez tio zu Vale. esan. Karik, juntzaitez benzonea, ze zure entradak etzizki gustatzen. Ez. Hombre, ba ez, ba ez. Onartu zazu dan bezala, Claro, eta ez claro, bali mazaizu baiet. gustatzen, Bueno, bai, baina zu. badazor gauzatxu batzuk, Bai. aldatu lehikesenak, izakerakuk ez badi bintzet. A ber, baina hori da konbibentzia Bai, bizikidetza bai, osasuntxu bat eukitzeko. bai, Gauza bai. aldaketa txikila, puntuala izan, Bai. komunian arrastu ez utzi. A ver, a ber, de guarro. Ai, Ez, baina esan eman beste zentzu baten. Jo, Nei ez aurrekoan kaka inun da bomba botatzi astu da mutila Maria. Hau ezin da, eta ni hostia, barkau. Barkau, ez que etzan ere intentzioa, ni ez que desastre ba naiz. Eta esazizun Maria, hau ja ezin da. Maria, hau ja honeaino, ez que batzutan gauza... Honeaino, ose ze matolako itxosuz. Baina batzutan despista, Bai. despista da. Aurrekoan, hilekuan ekan daztu ite zain, hilekuak atele batzutan ite zain daztu, ez dakit. Hainbeste gauza dazku bizitzan txika, ba gauza bat, Niri bat zan astitxate. eta ohera sartu, eta horrengo goizian, geunden, bai. nik ez dakit, ze. Bai. Matanza de Texas, bakit de pelikula. Nia Maria eta ni, konpresa jartzi aztu, ez zer jarrita. Maria, ziri joa jaltzea ni ez, zea. Hau broma izten, ikusi. Odolbi, nimeko. Baina egia da nahi pasa zaitela igual, ba, dantzan zerki asko gustatzen zait, eta... Bai. Ai, eske, nahi gauza horiek... Claro, ze pasatzea, zaudenian insegurua dan pertsona batekin, Bai. autoestima falta, Hmm. zuri saiatzaia txiki jaiten. Da, ni bitu saltu nahi zene. Hau Bai, txikitzeko, lanketa, eta nahi adarra jarri dizki adibidez, eta hori jo, gogorra izan zen,
Gogorra izan zen ordia, konturatzia, lerdo batekin zeudela, aharra jartzia baino. Osa, ni honintzen erazkeneko exak, hau beti monologotan kontatzet, baina, bueno, zarautzea nahi zetorri da, en primizia. Ni honintzen, azkeneko exakin, esan ziala aizu, Maria, baino, zunezke izateko kaka gehiagi izalde zuiten. Eta momentu urtean kontura honintzen neola tonto batekin, deuston doble grado batiten tontu alako, eta dirua. Zeo zerratik neon horre, zeo zerratik. Hamburguesa zera, tenedor eta kutxilloarekin janzuena? Maria, hori benetan, oza, txisti da edo benetan Serio. Oza, ez da txiste preparau, benetan zatzen. Ez, bai. Ai, ama. Eta, klaro, ordu konturatzea, Maria, ze pasatzea, azurekin. Zetik anaukeratzez beti, hain gaizki, hain aldrebez. Osa, begiak irikizizun momentu izan zen, zure transituan kuestionamendua. A ber, hor ja gauzak Esan zunik aldatzen. kakalarri, esazen duen lista, hau zoru da. Hor gauzak aldatzen juntzian, eta ja kuadriako bat etorri zitzaiten, hau izan zala, nire, zigaizki pasan nire kuadriako mutil bat. Eta adarrakin, ez lan entera usinean. Bitxo, ezke honat, hemen Ah, nator. Nire kuadriako mutil bat, baino itxilla eta badia mutil batzu jata, ez du lehitzaiten jo, moskorra horrazte zaizu, goizeko iruretan, isilik gano hain. Hain laia pakian, egun osua egun geha, eta goizeko iruretan hor jartzea lamina. Eta mutil honek da, Maria, itzein berdeu. Bai. Itzein berdeu da, aste bete pasazan, bi aste ni hostia, ni kriston gaizki, ni kantzerren badaka, beak, amak, zehose ja, hemen zehose handila dator, eta alako baten esan zinean, bikoti adarra jartzen nahi zaizu, ni mekauen dio, ez da inbesteako. Jesuska. Ez da, hainbesteako, ordu, bueno, ez da, inorral, Maria, zerteko dakazu gogua esan zin nik, behar da pintxoko niskion? Ez da tingoz, gero igual... Laguna ona dazkazu, Ze askotan herri guztia ezin daki, eta gau. zuk ez dakizu. Ja. Zuzea azkena enteratzen. Bai, kasu honetan etzan herri, ez duan, bueno, bai, ez, Bengau bai, izinen edo ez, Maria? Bueltau izan zen edo ez? Nola vuelta? Bengau. Bengau. A ver, es que A ver, ya nahiko bingantza daka beak, es que Vale. gero jende hona naiz, gero bere hortan jende hona naiz, honek ja, la hostia, ikuiko banu, Okordo bat utzi zen hilon. etxe parean hori barko. Hoi hona izango zane. Vale. Ez, baina gero pintzatzen jartzezea, a ver, Maria, gaina ez dit rekonoziu beine, eta zea, Ez duzu rekonozidu. Ez. Baina, klaro, orduan konturatzezea, gaixua nahiko landaka, bere buruakin. Bai, egixe hori. Ni, zioz egite, ja nahiko indioak ere burua, eta zirriuko ekiten, ordu ni hor ze necesidade. Gehiago, esan, kitxo eta kitxo hortan esan un agur ja mutila, pareja, ni esan un, ja, ez da okurri ure. Ez bai, eta gozinen irurte, da, zelan esaten duen gainera, urti paseta zanbakotxin, renovo kontrato, de soltera. Zer da, Firmaude. Alkoholikos Anonimoseko beste pelikuletan Txapita. agertzean txapina de 3 años sin novio. Bai, Ez que- etorri txezinen, da gaina arro esaten duen, venga, Ez que kontrato. arro neoa, porque ezagutzen nun, pertsona bakoitzare, gero beste baten pasazitzaita mutil bat, ani enkantauta mutil, enamoradizimani neon, oi, Bai. ke majo, eta beti da, ezke, izatea mutilak eta, bueno, neskak askotan esan dago, ezke, nao preparauta. Gero hortikan, bila bete eta beste batekin astea, esatezu, nao preparauta ez, etzen du nerekin egon nahi. Nire naiz oposaketa bat bezala prepara inberdezula, o... Bueno, baina Zau, batzutan triatloia bezala, triatloi bat Bai. bai preparau berdezu, nerekin oti, ez dezu preparau ber, esan nahet. Hombre, eske ez diozu puto kardo esan aurpegira, esan nahi dute, batzutan gezurrak esan behar dira, hola, pur bat zerbait txamurragoa, ez dakit. Hau, atxuputa izan, bai, Egia da, koño, ez? A ber, zurekin enun ezer zere joukiko, ba, hori esate bazu, ba, bale, ba, jazta, pues solo follamos y... Bale, baina zuri luzetu inizetzue. Piskat. Piska luzau zan gauza. Gero, ba, bueno, hori, zurekin, ba, ez que ez da nahi ezer, baina gero ez da nahi ezer, baina gero enteratzea da repente neska dakala da. Vale. Maria, zu zinan, claramente, hemen gerau da, zu zinan erazua. Eta gero, balako egun bat jauzan, ni monologoak eta egite ditut, eta publikoko jendia izan egin, bueno, jakin, soltera nahola eta tinderren nahola. Es que, Da behitxu modu Aprovecha promozioa iteko, Ez baina, ez que, como aprovecha eta holan txetopa. Hoi da publicidad Bandera berdi, encubierta. holan txetopa. Bai, egia gaina nintzala gogoratzen hori esan nula, zen hitzeiten hasten naiz da, jonetezei. Eta hor txai jauzan, mutilago. Nere... Osa, zu monologo hortan zenguzela eta esaten zenguzela, soltera zau ezela, Bai, mutil hori, hor txezan. gaur egun gozunen mutileuen publikun. Baina zugatik joan zen edo besteren bat Bere lagun ikustera? bat ikustea. Ez etzekien Vale. ni zein, osea, Vale, obviamente vale, ni vale. zein dakin, inork ez dakiz nahi Vale. zen. Vale. Hango bergerako bate gutxia. Baina, Eta- bera datu horrekin geratu zen, soldera zeundela, eta gero ze pasa zen. Eta ze guapa nintzen ikusiko zuen, esango zuen. Nio, hau, harrapa berdinapa. Guapa y encima graciosa. Eta euki genuen lehenengo zeite izan zen ikaragarritakoa,
Baina nola? Baina, bea kontaktatuzun zurekin? Ez, Ozuk Tinderren. ikusten zenun publikoan da. Ez, ni publikotik ez dut, ni hostik ez dut ikusten, ni gainan tia jogaben hau. Lagaizkia zuela lehenengo filako, ezue bidazka zuela. Batzu nahi utzita. Nio behan itarte, ez da ikusten, baina gero matxingen unalako baten eta lehenengo zita izan zen, baina ni lehenengo segunduan enamora nintzen. Hau etzai, Ez que akordetan azlan heldu zinen behin. Zesan Ez da bazaio Mariari, zesan. Maria enamoratzen. Ez da- Baina zerrekin? Osea, bere Da- itxurakin, o zerbait esan Pentsa zizu? ez da, esto mutil pixka, zimaz Bueno, del montón. ez izan hori Del buen berezka. montón. Ia ikusten egongo dan. Ba, sekan, ja portia, hola, gizon Zelan portia, gorputza? txiki, hola, Hola, petxua Gizon beteta txiki. eta... ba, petxua, hola, tea, baina zuzen jartzeko txepatik lehen esan dena. Zuzen jarriko nau. Ja ikusten nun, ja lasaitasun bat zekala, gainean, hola, tu. Zuk Osea, ez daukazu euken- lasaitasuna berak Bai. zeukan. Claro, vale. Lasia emate izu. Ba, bueno. Osa, batak daukena, batak ez daukena beste dauke. Ba, ni bezalako Zortan. pertsona baten aguantauko hori beti klaru eukiet. Nikolako pertsona, ni baino gehiago itzein, txanda, bilok esku bat zeinek itzein da. Hori ez dut onartzen. Bale, osa, zuk itxo super bat, berak entzune itxot dau. Hori da zuen dinamiki. Bai, eta zuk aldau iteu, eta zoragarri dala. Eta zu jan. Bueno, leheno kontatu ezu, Ilia plantxatze izula. Ai, eske, Maria, eske eske zoragarri da. bai, Kontatu, Nikor esan alucina duzu, bila. fantasia Osea, sexual bat bete dut neskak. Ez que Vale, ez dakit kontatuko zeleku digu tanto hemen polikin olako primizian. pertsona bat, benetan. Ez que, mutila izan da beti, ni pentsatzen nuen etziala existitzen, bai neskak badaude, que no zen gainen. Badao jende zoragarria. Ba, Maria, esan nun. Mutila hauren zoragarria izango, hauek urte asko Ez ez, duaz. ba, benetan, esan nun, zenik ez ditxo estopetan. Claro, kontua izan zango gure lehenengo zitan adibidez, sexu euki genunean, porque horre badago tema. Lehenengo Bai. zitan ez euki sexuik, ze... Ba, hori kadukatuta da. Bai, Bai, hori ez? kadukotea, Hori bai. kadukatuta Bai. da. Lo que surja. Intzazu, lo que... Hombre, lehenengo tidan ikusi behar da. Ja, aregila erosi bazu, ikusi dana, nola eroste daun. Gero bestela, desenvolbitzen hasiko gea, eta sorpresa kateako ja. Garantia pasatzea eta ezin dezu bueltau. Ahí está. Bale, eta zer. Nik esan nion, gau hortan, maitia, guk ez dugu foiau, gure energiak foiau du. Osa, izan zan gauza bat, sexua, ja, lehenengo aldi jamakiko danak, nahiko nye. Baina izan zan alako, urrengo gunean lagunana, gente enamora naiz da, ba, Maria, ez ziren sinisten, ba, normala. Baina zu porque- benetan pentsau zen duen hori, Nik Maria. ez da pentsau, eske, hola Sentitu sentitu intzen, nun, no? bai. Benetan. Ez zait, bizian, pentsatzen nun hau zala mito bat, gezurra, Mito bat. eske oso fuertia. Eta zer iso pasa batzu. Eta ikaragarritako fletxazo. Amor romantikoa egea elikatzen. Igual bai, Ez, igual bai da ez, esango ez, bai. a ver. Red flag bat gea gu, Lauro. Ez, Cuatro ema, rubias, ke que ba. no esto. Baina existitzelako jendia eta gero konturatzea pertsona zoragarria dala, ba, Baina konektatu intzen nuen. Baina Oso ondo. ikaragarritakoa. Hoi egia da. Ikaragarritako- Konektatzen zunean norbaitekin hasieratik konektatu. Bai. Zu ez da forzatu. Ez. Hori egia da, hori Eta egia da. Maria, gerora ez tozu ezerri gerriora, holan, marra gorriren bat edo... eske aurrea junala, Bai. behin berekin egon bere txian da, oera junginan da, eske tripa pixka, beti azka tripa gaizki, hori ere novedad, no. Tripa pixka gaizki, Maria lasai egon. Mantzanella bat ekarriko izut, anisak indakat gaina eta te va a encantar. Hori tripak eta mejoratzeko ni baina, zoragarria den. Hor txenio janeola mantzanella bat. Aurrek, junintzala azteuka era dantzaitea, tuerkeko, txapelketan ekalazea, etxea jautan bitxu Maria, jarri hemen da, masaje bat ingo izu tanketan. Baizera. Eta udaran, ja, udara abuztu bukaeran, juntzan, dutxan egon, dutxan, por cierto, dutxan sexua ez euki. Osa, hori prohibiu berdue. Ez, fatal da, fatal Hori, da, ez da oso izan gaizki. izaten eharra dala, zu dutxatzen aizea, hemen ura, batematzetik hor da, hola da. Aboia, ez da, zen nezezia jontako. Ni gainan kalusi askat, honea gora iotzeko, ojo. Altilloa jarri be. Porque, parrez, ez da erresa. Baina ez da izue, makurtu, joie, ui. Makurtuko nahi, me kauen daiko nahi. Bueno, ba, dutxan eola... Bai. Ez que gorrotu, bueno, dutxan eola, hola hile garbitzen zea, eta etorri zan ere txurrila, eta Maria, lehen erosketak eta naiz eta erosie eta kondizionadore bat, ze, klaro, neskai eta hilia Apurtu edo. bai, apurtu Lehortu eta zaigu. Lehortu eta zaizu eta, bitxu, eseri zaite, eta nire fantasia sexuala egila bihurtu zan, ni neola bainera nola eserita, hola bea, akondizionadore ematen dari pentsatzen. Hau den orgasmoa. Ez el orgasmo, ez da, hola sekieto, ni esaten, ikaragarritakoa. Hombre, es que Maria gauza bat, oza, ez pasen dun kontau super zer iso pentsau pelikula badala, nik sekulo ez dut ingurun hori entzun. Ez que nik ez. Eta nesken gandik entzuot, mutien gandik ez. Ez, baina ez da zue triste iruditzen, nola zaintzen dugun guk gure mutilak, kremitas, kasala, mustu, no seke, porque yo he ido de todo por ahí.
eta gero gu ez gaituzte zaintzen. Osea, hau irutzen zaigu una fantasia. ¿Por qué? A ver, porque yo he Poco pasado tanta habitual mierda delako. que... Baina horregatik esateizu, nahi deu, que nos cuiden un poquito. Nik kuadrilla ekarri nunia mutila hau da lagunak ze zemuz kuader, Maria, eske baina arte ekarri desun mierdakin, ba, eos zer gauza ja hemen dao. Ja, nire txurria bezaleko jende gehiago merko luke bizitzan tan hori. Ez dukene barri bai edo. Baina Malen que bai, te veo. Malen, malen. anaiek ez da kalali. Hori ez da ondo ateatzen, bai, badakat lagun bat zuretzako. Ez. Guapua da, majua da. Vale, bueno, si más amen la bakau. Aipatu duzuna da green flag, iba a decir. Green flag, bandera berdea. Bai. Eta adibidez, ze beste bandera berde dauzkazue. Bandera Osea, zuentzako berde. Zer da, como la superimportantea, Niretzat- harreman batean, baina ez bakarrik bikote, Bai. Lagunetan ere bai. Edo Niretzat onena da, familian, puzker bat botatzen, zeni beti bikotetan lehenengo puzkerra beti ni botatzet, ez da izan. Vale. Ni ere bai, naiz. Eta Puzkerra ja, batateko saria. eta zu puzkerra eta bestia puzker batekin erantzute bau, esatezu hau ja betirako izango da. Betireko da. Betirako. Betireko. Eo, La nei, sinfonia de Beethoven da hori. Baina Bai. hor kriston konfiantza daude, ze niri pasatzen zait, beti puzkerra botatzen duela, justo tapatu egiten denean. Oia. Osea, Neka- ezin bai. du Aitzi hori puzkerra... nahi da, Claro, Bai. baina berak dio Ah, ez vale. ez, ezin A du ver. eta justo tapatu. Ta gero hola justo ite usaitz- tapatu da. Eta gero, ja Hombre, está. niri hau zaintzea gustatzen Horrek zait, izen badaka, baina no? berarena, pues tampoco, txika. Horrek izan bat badaka. nazgarri jaen hori. Hori Bai, da, Garia gauza bat itxain Bai. dizkamen, esaten dabe, konfixantzi neurtzeko tardau itxen dala batzutan puzkerra botate. Maria, zuzema tardau zen duen. ez que nire tripa okarri duaz, cariño. Baina, a Ni, ver, que no tengo Maria, control. agunta hoileik que nahi bozu. Ila bete bato. Eta edaskar. Ni lehenengo Ze, lau aldiz zitan, zengo ginen vale. bosarrengoa, no, la cosa, Ni lehenengo zitan, gaur egun mutiarekin lehenengo zitan. Eta Lehenengo ni ez zitan? nintzen akordatzen, ba, que vergüenza. Baina txika. gauza bat, baina zu bertan momentu konturetu zinen. Ez que ezakit nola izan zen. A ber, A ber, kriston Aitzi. mozkorra armatu genuen. hori Baina, egia. bai, akortan ahorraz. Bueno. Baina zu beste lan be, oza, nire horin bazko bota dozuz, txika. Baina atean Baina jitzaizun nahi lehenengo gabe. gunean ez dut uste. Baina berak esaten dit, lehenengo zitan, ni ez naiz akordatzen. Eta ez dut uste gezurra denik, Me lo creo. Me lo creo. Bai, ez dakit konexioak, gure energiek ere ala egin zuten, Ba, Vale. ez dakit, follau. Ai, Bai. konekta. Eta puzkerra gota, bai. Leire azuk? Puzkerrak? Bai. Jo, eske nahi, gauza bat esango izuet. Nik ez diot puzkerra jamesteko garrantzia ematen. Ah, De esan hecho, barruen- leheno horratzean... Bai. Bota izu. Nik bota dut bat atera aurretik. Netzako puzkerra ez da tabua. Netzako, ez dakit. Nei, ez dakit garrantzitsuagoa da, ba, igual, jo, eske esango dut una cosa que no es graciosa, ba, familia ezagutzia. Netzako horrek, hoi da más tabua. Nere Bai, ama- bai, bai, a ver, puzkerna Importante, broma baina da. Osea, puzkerrena... txiste Joder, da, ya zenbat. lo siento cortar el rollo, baina Eso ni es. puzkerra Tía, botatzen eta... dale. Family normal baldin Sabes, badakazu si me nik vas a ver presentauko el non. chocho, me da igual que tirarte un pedo, o sea... Ni nere amai no? esan diot, ama, ez tezu ezagutuko, eskondu arte. Ja urte bete guaz, herri Bai, zera. osoak... Ba, Baina, Maria, a ber, nik ulertzen ez dutena, bueno, hau beste... family normal bat baldin badakazu nik, baino, ni nire... A ver, mi madre, la católica Maria. apostólica románica. Eskeuko eskit, umiak eta eskontzeko... Baina, hain Gauza zora bat- garrixe bada, Maria, zure ama penaiko hau ezautu, ez? Ba, nera ma Zure amai kontatu jozu, Bai. akondicionadoriana. Es que hoy Bueno, momentu... igual gaur enterako da. Ez que nire ama gero ilusioak iteitu, eta umia nahi tu, osea, quiere nietos y tal, Bueno, aurrekoan neska, izan baina zenbat urte zen. dukezuz, txika? Nik, 29. Bueno, Eta umiak eukitzeko asmoik ez. ondino. Askotan, ez. askotan hori pasatzen da, zezuk ilusioa daukazu, harreman batekiko, eta hortaz zure familia den gurua ere ilusionatu egiten da. Bai, eta eta hori askotan, mierda bada, Eta zuri batzutan- ilusio hori apurtzea ez zaizu hainbeste kostatzen, Bai. baina gehiago kostatzen zaizu familiari edo inguruari Bai. kostatzen Bai. zaiolako. Familixe, Me echo la picha kriston un lío, baina presinei uste dut sortzen ulertu dugu. dela. Bai, baina hori holanda, Osa, Bai, a ber, bai. zema bider entzuten jenti esaten, jo, eskena gustora, baina eske tartin familixe sartute Claro. duenez, ja, Ai. ezin da, eta Qué bueno, nire pereza. paso bizatela, osea, Nere eske ama hori- kondo hartu zun, bilak. Lagan nun da, osondo, zantzen bileta, osondo, Hombre, Maria. bai, klaro, baietz. Baina, drama. baina jakin da gero adarrena eta hau eta besti igual harina. Ja. Hombre, a ver, pena emateie, baino... Ah, nera mai Ez ez. dakit. Nei Zera adibidez, maiz, zera maiz. Ez zira bai, inungoi. nei gertatu izan zait, mutila usteko problema ikan ez euki, baino pena ematiaz, bere anaia, eta bere arreba, eta bere amakin, harremana mustia batez amakin, porque itezitun bizkotxo batzuk estupendos. Horrek ematzian Claro. pena gehiago. Claro. Ez Pa que que- veas. Bai, niri pasa zitzaidan nire mutiletako batekin utzi, amari kontatu gau batean, gauean, eta ama negarrez, oso triste, ez dakiz zer, hau, 16 urterekin edo besak, bueno, ba, Bueno, neska, tanto. baina, masi urta zenbat urteko harreman eukizen duen ba.
Baina gila da familiak Amasei- zure bikotea ikariño Bai, hartzei. 16 urterekin hasi eta pues 18 urterekin. bai, genuen, bai. ostras. Pero Azkar no follábamos ni nada, o sea, no hacíamos nada, solo Ya, dábamos pero- besitos. Bai, bueno, sin más. Baina, a ber, binkulo bat baze. Binkulo bat Zuk bai, aldezu bai. norbaitekin txortanin, baina binkulo Bai, ikezu. bai. Vale. Eta gaur egun oso harreman ona daukagu, eta... Vale. eta bar. Bueno, gero, ez dakizen barute geroago berriro liatu ginen, eso fue una movida. Bakizen. Bueno, bai, bueno, sin más. Amari kontatu nion, harremana El yogur moztu genuen- caducau no se come. Que no, oso tipo nada. Hau hola, caducautakoa Vale. berriz. Eta Maxer, No, baina eske bera da kaiku kafelate, osa kalitatez, bai, oso ona da bera, bai. No es marka blanca, Polizia de aiten nahi gea. ez da hacendado. Bronka botako igu, Hau ez du inor ikusiko. Vale. Bueno, kontua da, esan nion amari, amane garrez, oso triste eta gau hartan atera nintzen parrandan. Total, atera parrandan, tipo batekin liatu, eta nun amaitu genuen, sorpresa portalean. Eta, Jode, karo, txikia. zen osteguna, bueno, altsasun ziren kintoak eta bar, eta goizeko 8 hor portalean, nora gertu zen, ama lanera. Eta, karo, ai ama. aurreko gauean kontatu nion hori, amane garrez, eta hurrengoa egunean, bere Osea, alaba amak beste ikusi tipo ban- batekin hor liatzen. Pero esta tía es una guarra, osea. Amak ikusi ban disgustu zelako harin pasa Zango batzu. zuen, bueno, zakit. Ez da ingaizki ongo, no se, batzutan alaba ikustezu gaizki dola ruptura baten gatika, baina esango zuen, bueno, ba... Zora garri dago, entretenituta. bai, Ondo zora garri dago. Osea, Esan zuen bakarra zen, ez dizkio klienzik erosiko. Ez ditu ber, ez ditu ber. esan zuen bakarra zen, egunon, listo, ez zuen gehiago esan. Bueno, ba, Egunon, eta hurrengo egunean ze, goizean ondo, Dani? Ba, eske lagundu diz, bueno, izotza zegoen lurrean, eta lagundu egin nau portalera. Sí, claro, lagundu, guapa. Sí, claro. Bueno, sin más. Ahora se le llama así. Ai, Bai, ama. orain horrela ditzen daio, bai. Leire Vale. eta zuzer. Bai, eta zu zer. Jo, eske, aizeat esaten gauza batzutan, eria ez da bate graziosua, baino... Ez zertan grazioso Netako izan da. grillak bat da, zure arrakastataz eta Bai. zure lorpenataz Bai. postia, Hombre, eskoria. beriak Bai, izango balia bai, bezala, baina hau bai. lagunetan ere bai, eh? Bai. Felipe Bai. bai, kontatu bate, beitu, lanen kontratu indefinidin diat, eta... Zer iso? Bai. Ostra, orduan igual suerte unena. Ez, nik Zentzu iteten hortan. haulakotan, bueno, pues no te cuento nada, chicas, hemos, ba... sin más. Ja. Hostia, bai, eske hor... Ostras. A ber, nik konturatu naiz batzutan, Ja. jendia postuiteala, zerbait Bai. txarra gertatzen zaizu eta postuitea. Bai, Baino- bueno, hor... A Igual, ver, bueno, te voy a contar mi drama, eta así nos entretenemos, eta zu pixkat te alegro un poco el día, porque Bai. zerbait, ¿no? O sea, Bai. esaten da, a ver quién es más desgraciada. Badao jendia holako, konpetiak, Bai. nahi hau gertatu zait. ba niri geixa. Baneri geia. Bai. Jo, ez dakit hitz egiten Bai. barkatu, geixa. Geixa, geixa. Geixa. Ustez, Geixa. lagunakinik, adiez, nire kuadrian da, nire inguruan, beti gehien apreziau detena da, eta da bandera berdia, eta bueno, eta multikoloria, ze hostia, da, honena, Bai? nik indeten, dantzak, zea, monologuak, Daneta poieta juti. eta beti ongo jalengo filan, gaur egun ja, ez, ja, meni azte, ja esan nioen, jazta, ja, kupu ez Listo, ezue. ya está. Osa, pasa de urte batzuk. beti hor ikusten da. Badao jende bat igual musikataldia dakana kuadrian, eta ez diena jun ikustea, o... Bueno, Maria, eske zure monologoa barkatuko jazu, baino, Bai, pelota imagino. itia, baino, eske oso nadia. Osea, igual zure kuadriakoak gitarrastak jotzen. Osea, Bai. iteu sarri, eta baina- akordiaztu asmatzen. Baina da apoyo moral... Bai, osea, zure kuadriakoren batek arte esposizio bat egiten baduk, etela suda realmente. Pues, Pues, Ni rodeo eta Gordan espalak, zenbaten ikusi rodeo espalak, gustatzen zait, ezin, mes? Ja, kuadria da junin ber. Ni baitu gauza, eta esango zuen, ni naiz, nahiko nuke olako perfila euki, baina ni naiz juten ez dana. Juten estana. Oh. Juten hasi berdet. bueno, Ba, ja, nere gorrilla, Bai. Gorrilla ateatzen ja. Bai, nik red flag hori badakat. Rojo. Jo, ba, Ni- olako kasutan be, ni beti pentseot, ez dakit, igual nire inguruko gauzi izango da, baina orokorrin etxatzen Baina gero tope gintxantzen. baloratzen den nire gana etortzeianen, hori ere, bai. Bai. Nire hasi berdet, beitu, honea torri aurretikan, nire lagun bat, bizilaguna danare, ama izan da, eta jun naiz bale bat erostea, umiai oparilla iteko. Osa, me esplikau, nik no? ez dut ulertu. Nahiko raro junta. Osa, a ber, Ulertu ez zuek hau, hau garpi raro. No, ondo, a ondo. ver, eske bakizu ze, hogeita mairu urte dazkasunean, mundu guztia, umiak ekartzen dira, como lokas, Bale, Bai. bat, umiai regalo itxeko, eta baina ze, karo, bale, nik ez Corte dakit Inglés, o sea. ezerre, nik ez dakit ezerre umien inguruan. O sea, tipo tarjeta de regalo. Tarjeta de regalo erosi jo. Vale. Oso Bai. ondo. Del Zara. Eta esan dut, bueno, pues ya cumplido lagun bezala, porque eske Bai. oso txarra naiz detaileak iten. Ja. Eta karo, ez balimak ezu hitzeiten, ezin dizu galdeu. Osea, balimazkazu 2 hilabetez esango izut, amane, gaina, amane izen hau. Zena ezu.
Pues, ¿qué me va a decir? ¿Pota botako dit? Teta, bai. Orduan, pues Teta, toma, quiero vale de teta. regalo. Toma. Hoi da, y no tengo teta, o no tengo, no. Aitzik eta nik askotan komentau izegu, jo ba, gu adibidez hasi ginenin, benetan zabizaz, destakizer, dadakizer, pilo bat baloreta gendule, gure inguruko jentik eta, jo ba, igual, entzute banin, o adibidez gaur, nire lagun joan esamen duela, etorten da nin, eta, jo ba, pilo baloreta gendule, inguruan hori apoiu. Eta askotan, geixa Esatia, dala, entzun zaitut. bai, baina geixa dala, bai, ostra guztat, eta apoiu, baina, igual, bebaina topetan ingurun hori lehen komentaugun, Validazioa. validazio hie. Batzutan hori behize da. Baina oso importantia da, aste zeanian, feedback hori eukitzea, jo, gustatzen zaio jendia, porque zuek ez dona arrakasta dakazuen momentu hontan. Podcastakin zeate, EITB podcasten, bigarren podcast entzunena o lehenengua. Ni idea, tia. Pues chicas, pues audienciak. Que no nos las pasan. Es que sois unas Que no. empanadas. No, Entzun, pila no, bider me voy a eskatuz cabrear. eta- Me voy a Soldata cabrear. igora eskatu. Me voy a cabrear porque Eta gainera, dakiguz audientzia, hiru urte audientziak bai. eskatzen. Eta ez dakiguz, osea, ez dakigu. A.L. deituriko pertsona bati, ¿vale? A.L. Igual ikusten egon, Eta, bueno, pues agur bat, audientziak mesedez, porque hirugarren urte, eta ez dakigu. Osea, orain, aurten youtubera igotzen ari gara bideoak, eta hor bai ikusten du, baina, Soldata tia, igora bat eskatzeko momentua da. Bueno, total, tampoco nos vamos a esaten poner tan nioen. chulas porque Hiru urte seguro tengo hiru urte honetan geupe, Tratu honak ere hori bada, Bai. Norbean lana baloratzea. Claro, bai, Eta ez. balio bat ematia. Horran oie. Gauzia, hiru urte honetan geupe ikusi zegu, jo ba, igual, imaginau, nik eukinoan bikote bat, eta adibez, red flag bat, bertan momentun ikusten ebana bai bazan, ez den ebana, ai ama, eske, niaz dauen pertsona batek, eske igual, ez dut esaten ataldanak entzuteko, baina, ostra, igual ez jakitxi, ze bi gonbidatu pasau dizen, Sobrao. nire irratzaiotik, eske parkatu baina pixka fuerte bintxantzate. Bai. Eta normalin, eneuela orokortzen, baina normalin, hone gauzok, gutietan ikustoitxua zela. que lehen Eta esan nire dut. laguneskakin berba eitzen, ikustotela neskok partekatzen gauza badala, eta muti hone gauzok ez dutza zentzuten. Eta, Hori bueno, batek esan zeizuzu, etortzaltzan nahi tailerrea ikustea. Hombre, a ver, parkatu, es que ez da hombre. bardine. Osea, es que ez da bardine. Ez que de repente konparatze deu, eoserrekin, da hori ez da posible. Ni Osea- juten itzen ikusta, beran lanbidi, enoila esatazter, eta etxaten interesetan. Niri bintxantzate benetan zabiz asko berretzau edala entzuteko Ja. beste hori baino. Baina, bueno, adibidez, olako gauza bat, zure bierra minimamente ez Hombre, balorekin. eta gaina zuei entzutia erresa da. Dano dakagu smartphone maravilloso Eta bat. aparte- Jarri, benetan zabiz. Eta Aparte, ni pentsane bala, ez dut eitzen bierra informatibutan, Ja. Osea, sin más, entretenimentuzko podcast bueno, baten eta eitzen bierra. informatibotan, bai. Be bai, No, pero es be que bai, encima baina, luego a le ver. pillas escuchando a Jordi Wild. O sea, ¿qué dices? O sea, no, ez zaizkizu podcast al gusta, baina gero txokas. Bai, egixe da. O sea, Bai. a ver, ¿de qué Bai, vas? bai. Alere, bandera gorrilla nik hau, ja, talagun batei batez ez zuzenki. Ni bandera gorrilla lagunai, da, klabia, etortze zaizunean eharreza, ezken erek zaglaga indito. Zei motel, Bai. pertsona balio du. Ai, neharrez, eta hurrengo parrandan berriz berekin liau da. Edo berriz bueltatu kagau iten indu, da, edo eta berriz, bueltatu- edo buelta bitea da, zertako izan nahi konseju eskatzen? Porque gaut zaude, hor, Bueno. atzalde osua Bai, hor. es que niko gehi mi bidere moitxo askontzeku bai da, gero ez da duzu, a ver, ba, bueno, ba, igual kosta bitxako, ba, bueno, ba, beste hogei bidere mongo. Bueno, Baina laguna laguna gara. zea, eta hor onduan Laguna izan egotea, ezkero, ba, bai. bueno, bai. Baina tontua izateare, ja, kupo bete dugu, zan. Bai, Baina hostia, gero to. zuri pasatuko Bai. balitzaizu, pues, Eta pues pazientzia gustatuko eduki da. litzaizuk ere, bai, pazientzia Ez hori, que bai. bai, nila madura udet eta ja beste fase baten. Beste fase baten Ez que batzutan ikerria, ni titulu. Hau, harrakutzen. Maria, adibidez, zure mutilek Bai. apoieta zaitxu zure bakarrizketetan. Eta, Bueno, Claro, Hombre, hola ezagutu zian. claro, claro. Hombre, claro. Bueno, baina esan nahi dut, bat ajuzan, Dana. baina beste gauzetan be apoieta zaitxu. Dana, exagerazio bat, baina ez que Etxian ensaiatzea dituzu behakin monologoa, behin da berriz txapa Ke ba? berdina eta parre eta parre. Kebak, ez que ez ditut, monologoak ez ditut ensaiatzen, nola igual krokiz bat itet, mentala, gero hona etortzen naiz, dikuste baten bato, da, ba hortik hasten naiz, tiraka. Egia ez dut asko Baimena ensaiatzen. eskatzen diozu gauza kontatu alizateko? Bai. Bai. Bai! Osea, Bai. lo de dutxa nola jartzen gea eta galdetu diozu? Ez, porque dutxa ez gai, hau. Hori, nik Ah, zotik, vale, dutxan vale. sexu beste bauki. No sé, digo, porque esan duzu, que si Baina- jartzea ezakizerren gainean, Ez, hori berekin, behai esan nio, nik hemen sexu ez teukiko dutxan, punto, jazta ulertu zuen. Vale, ondo, Beste beto, beto. batzukin, hori, bibentzi txar hori eukin, ni horrela izan dut.
Baina ni behai esan ite jo, tabernaiti hau esan goet, importa izu, bai. Ze, klaro, daude gauza batzu, Bueno, ya, ez tozu bere izena publikoak izaten. Ez, inorrek ez dit ezagutzen da, bai gutxi joa. Nik ez. Ere bai, esaten dian gauza batzu fikzioa dira, beste batzuk ez, oin norbeak Hori da. interpretatu ezala, zer dan negia eta zerrez. Vale. Bai. Bueno, neskak, bukatzen joan margara ja. Bai. Igual, galdetzen Rapido. badiogu publikoari, a ber, batek ez nahiko balu bere red flaga, Bai. edo green flaga zein den, bandera gorria, Edo aldozu kontau... bandera... Batu batek dauken mikrofonoa olan banatzea. anekdotan bat. Aldozu kontau, Bai, bai. hori da. Bajatu mikrofonu. Igual, argia piztu daiteke hemen atzekoa. Ai, ama. Jo. Ai, ama, ai, ama. Ja, ez da, ez da Bai. ikusten. Hau ostuta zion. Igual, animatu baten batola zerbait potxoloa kontatzera. Venga, Joanes, kontau zer. Batematek, batematek nahi duzauz esan honek ez, porque horpeia tapau du, pentsatzet, ez du lezar esan. Venga, animatu baten bat. Batematek zehoz esateko daka? Ba, hemen familia bat gara, Bandera gorriak eta berdiak eta... Bai. Pentsau hau esklusibu dela. Esan edo zerre, osea, ez du zertan kriston esaldia esan Ez, izan hau behar. ostuta dao, kalefazioa hilo ja, favore. Jo, baten bat animatu, mese. Ez. Ez que Maria kasko imponitzeu, Kes bat sosas, 75 kes nortzeula, sosos. 77. Neskak, Bueno, a ver. ni galdera bat. Nire ustez... Ez, ez. Esan zerbait, ama, esan Maria, edo momentu Maria bat. naiz. ikusten baino zure hotza zautze dugu. Bai, Momento Maria baten naiz. pentsau benetan zala, Maria naiz. Serio? Zuek, uinakekoak, ja, ez da oinor gehiago. Zehoz eza. Ze egiten duzu, Maria? Bueno, ya Nik está. uste tor... Zer? Ai, eske... Join, zure eskerreta. A ber, Horre sustu egon Nire diotena. lagun bat nahi. vale, A bueno. ver, illa reanima uen bariz. Eman dio susto bat, ez zen espero. ¿Qué dices? Eta hoi dana, ezerrean gabe eta ezer hartu gabe. Hola da bea. Hau sustua. Maria! Hau sustu eman A diotena ver, gizena, baina, ibarka Maria, haue. entzun. Ikerritako sustu eman diotena. Maria, baina bajatu barriro. Bajatu. Joder. Itxain. Ja. Itxain. Vale, bajatu, Hau, segi edadia, pasillora. Gaztetasuna, arraen, la host. Segi pasillora. Maria independiente da, Oin oza. segi pixkatatza. Eta juna ofrezitzen. Atzera. Honek baka zehoz esateko nik uste. Vale, ez. Ez. Me han mirado Hemen con lotxago edan ojitos. dilena zu, Maria. A ber, Noa nahi zuen jutia. Zer A ver, esan a ver, duzuen? a ver, Eske- a ver, hor. Ezkerreta esan zure duzuen. eskerreta usted, eske ez dut, donde, ez eskubita, eske jo, ez dakit, epiblas ikusi beratu berriro. Bai, hor. Azuek- Lagunak dira. Vale. Lagunak dira. Leire eta ane. Aupa leire eta Leire eta Ane. Txalo bere bat leire eta aneretzako. Olako lagunak ezin diauki. Vale, a ber, Leireane, kontatu Hau zerbait. lagun green flag da hori. Balio digu tipo, pues, helado de pistacho, olako zerbait, edo zer, o sea, yo que sé, que no se limpie las manos después de mear, adibidez, edo zer. A mí eso me gusta a veces, Ba, bera, kultura ez gustatzea bat. Vale, oso ondo, kultura ez gustatzea. Kultura ez gustatzea. Ba, hori guk inoz aitxetu izegue. Bai. Zer, zeukitxi alde artistikoik. Askotan Bai. aipatu izegu hori. Lotuta doa, con que estudiade. Bueno, txika, a ber, gauza bat, inok ikesi hau hemen, ade. Hori ja, ane da. Ba, neu bakarrik defendidu zaitxuet, jakin deizuela. Beste Surfera anakamen. gustatzen zaio, ez dakit horrek ere beste erretzen. Bueno, baina kultura gustatzen zaio bidaiatzia da neska bat baitu nahi helburuak, Vale, mente vale. abierta. Kasu? Ba, zehoz etxarra baka. Zer? Pasaiatu mikroa Normal, beroetan, ade beroetan. ikasten duenari, mesedez, edo ikasi A duenari. ber, Maria, ade ikesiaen bati pasetako mikro. saiozu mikroa. Badaukazu. Eskuan Txintxua izan, Vale, bai, galdera bat Oituta bota dago behar gauza dio. urtiak eskuartian eukitzea, hori nahi ikusten. Vale, Por el manejo. adibidez. A ber, nola... Zeragatik ikasi zenun ade? Ez, Vale. ez que ja bukatzen joan margara, baina, adibidez. Joaten naiz etxera, ez? Bai. Eta nire pareja galdetzen dit. Aizu haitzi berta, ze egin duzu gaur lanean? Bueno, pues, hiru gido, egin dute reportaje bat. Ade ikasi duenak eta hola, lan egiten duenak zer kontatzen du. Osea, Niri katxalinek Osea, kriston salzeuk beti. Ba gaur lau faktura egin Ez, ditut, eta ez. Ze ofizina baten jakin itxela nahi biera. kuriosidadea da, ez dakit. A ber, ofizina baten beti kotilloa daude. Kristonak, Vale. kristonak, kriston A ber, salzeuk. Ez aldezu ikusik The Office, telesaila. Ez. Joe. Bale, Ez. orduan zuk Ba, oso ona da. salzeuk Bai. eukitxosuz. Hombre, administrazioa somos el centro. Orduan danako tio guztiak beti hori pasatze dira. Bai, ez? Vale. Ez que nik Perfecto. ikuspuntu argi eukete. Osa, niri, ez que katxalineko tio Que geixabe. dale con Katxalin, dale baino con behin Katxalin. arteko- Ikusten da katxalin streamine, mozitxu bat amendik. Es que Katxalin, vale, pues maite Vale. asko maite duzu, pero que Katxalin Bueno. no es el epicentro de ADE, o Bale, sea, bale, ADE. baina ez que grasixitxo este, ze beti ade kritiketozu, eta justo
Kritikatu ez. Justo kuarriako kotigiena. Kritikatu ez, esan dut. Bai, red flag dala. Gauza Vale. bat- gauza bat Eskerrik esatea asko, dakaz. neskak, Bai, bale, bai, eskerrik asko. Maria zer. Hostia, igual, gehiagi, igual, opa, Vale, bueno, bukatzen joango gara. Gauza bat esan berdet. Vale, Ze, zer. ja, defendu inberko ez, porque ez dut esan orain arte, nire mutilak ade ikasi du. Bueno. Paisera! Komertziala da, me vendió la moto, pero bien, el cabrón. Esan berra da. Vale. Ta gauza gutxi esateitu, hori ire ona, gauza gutxi ¿Ves? esateko. Es que, claro. Komertzial bat eze konta behar dizu. Vale. Hau, hori, ondo. Eskerrik asko, Maritxu. Bueno, Bueno, guk uste dut amaitzen gehiagi dugu. kontatu dugula Bai, ja, eta bai, osea, ja, bueno, gaurkoz nahikoa larrei. dugula. Ondo, Bai. justo, ez? Ondo, Ze nahiko hamar- justo, bai. Hamar gutxitan hasi gara, ez? Bai. Vale, bueno, creo. Bueno, eskerrik asko, Leire Aizu, gurekin... barkau, promo txiki bat itia dakat? Pues luego, pues te esperas a que termine. Vale. Ez, esan. Primeranen igande hontan, Barraka Late Night Show estreinaukoa, jende nahiko eskaxa da, baina, bueno, bintzat guapa bat dao, ni. Ze oso ondo makilla hauzien, así que igande hontan, ez galdu. Aurreko hauek, zuek igual ez zue jakingo primeran nola joan, seme alabatu bali makazu ez, oze hola gertu gazten bat, jartzia, telebistan, ikusteko. Mesa santuan ondoren, nahiko, bale, igandian. Igande hontan, horrengo Oso nizta. ondo. Bueno, domeka hontan primeranen Barraka eta gaur guk ja harremani buruz ja geixaztu beste zer esango. Bai, jo. Bakarrik eskerrik asko. Gidoian, gauza pila bat genuzkan idatzita. Eta gero ez dugu itxetu ez zebez. Bueno, baten bat bai, baina bueno, sin bai. más. Baina, bueno, kontauguz, barri igu, historixa kontauguz da ondo pasagu. Bai, Bai, esto. ondo pasagot. Bai. Da usnartu igu. Gero bakotxak beran etxin, ausnartu ixela geixa, bera harremanei buruz. Eta ondo paurdatu eta txintxoak Bai. izan. Eta nik Gero- gaitu nahet, Zer? onenak zeatela itzi, malen, onenak dia, bi neska txiki hauek, dia bi pertsona zoragarri, beti kriston gusto etortzen nahi zuen saltxadan eta badakizue, asko Maria, maite guk zuaz superondo pasete Eta, gordu. son A mi peligrosas, zerbait pero buena polita gente. esan, Maria, zerbait polita zaia, zu gaur ezagutu Eta da. gaur ezagutu da, eta esan berra dakat, bakizu esan diten, neska honek hemen lotza gutxikin esan dit, zu alta zea. Hau ni baino alta badani, ani. Hau esan dit, arragatzen nahi zait. Zu ze alta zean dani. Tia. Bueno, dutxan ondo moldatuko ginean, eh? Ahí queda eso. Bueno, Leire, eskerrik asko zeuribe, Maria, gure oiko kolaboratzaiza, orduan zu askotan ikuste zaitxugu, baina Leire, eskerrik asko zuribe, lagune, lankidi, gaur harremani buruz ibiliga, komo da goza, ondo goza. Oso gusto. Etxin, Oso gusto, Bai. oso gusto. Zuekin, eskerrik asko etortzagatik da, noi? vale. Eta zuei, gonbidapenagatik. Zuri, etortzeagatik, Leire, eskerrik asko. Zuei ere Bai, bai, kanta bat eskerrik badako asko. jartzia, ze sartzeakoan ez dizuegu jarri, baina igual... Bueno, amaitzeko esango gu barriro, Zer? azaruan 25 arire antolatuteko emakumian etxe izkerrik asko, bebai, Hori da, indarkeria matxistan aurkako eguna. hori da, eta ez ebez, mesedez jarraitzeko harreman osasuntzuk eukitzen, aldan egin, eta... Eta jarraitu benetan zabiz. Eta Bai, jarraitzu benetan, bai, zabiz. Benetan, zabiz. Eta entzun, entzun, entzun. vale? Hori da? Bueno, ez baduzu nahi ez. Da igual. Vale, eskerrik asko. Zer da, psikologia inversa. Bai. Gauza bat, 5 minitxuga despeditzen, listo. Bai, ya está. Agur! Tximpun! Larun bat gaua da. Bihotz.